Sare sozialetan ibili bazizte, izen berri bat aurkitu dukezue. Gaurtik goiti, bada. Bada, iparraldeko gazte komunikabidea. Badu bi aste orain bada edabideak bere reportaiak proposatzen dituela. Bada, Ipar Euskal Herriko gazte batzuek osaturiko erredakzioa, Ipar Euskal Herriko gazteei zuzendua. Astero erreportai bat eta ondotik normalki aste bukaeran emanen ditugu beraz story moduan astean pasatu diren gauzak. Mementuko 10 bat laguntzailek osatzen dute taldea, helburua aktualitatea hemengo gazteentzat eskuragarri izan dadin. Elebiduna izatean, elebiduna zergatik. Orokorrean gazteak informatzen direlarik sare sozialen bitartez eta gazte gehienak horrela informatzen dira. Sare sozialer egokitutako edukiak begiratzen dituzte. Ipar Euskal Herriko 3 probintzietatik heldu diren gazteak idatzitako eta pentsatutako edukiak dira. Da edabide bat berezitua dena sare sozialentzat, beraz Facebook eta Instagramen presentegira bereziki. Eta gainean, amuntxo. Erreportaiak euskaraz eta frantsesez, bada edabideak hainbat gai johatzeko xedea du. Zinez, laborantza herrikoia eta laborariak gehien deiztea.